frankistek eukiren frentea, Bizkaia falta zan bakarrik eskolerriei galtzeko, eukiren frentea hortxe Legutio, txandiatzetik Legutio bueltan, ezta? Orduen, abertzaleak eta republikanuek egoten ziren, Altun, Seibe, frente hori zaintzen eta Bizkaia zaintzen du, hemengo partetik, Leketxu partetik egon ziren beste batzuk eta bat. Orduen, 36ko udaberri osoan, baina frentea hor zegoela, hasi zen ebakozioa egon zen, jente gehienak, dimetik eta familia osoak, alde egiten zari Lesamara, Bilubaldera, azken baten etorriko zen gerraren, bazekiten etorri alzala eta etorri zen gero, ezta? Orduen, pitean egotu ziren bombak, erasoak, goiti behitik, eta justo dimerdien da konsideratu dugu referentziko egune, atrila 6an izan zen bombardaketa eta eriotza du bai, alkatearen semea hil zen justo bombardaketa hortan, hori hartzen dugu referentzia bezala gaukagune, atrila 6a arrastiko bostetan. Atrilaen 14 bueltan egin zen bertako azkenengo galerako hasen deitzen, eta gero hortik lemoatxera eta bizkerki beste berandutxo horra, da hortik ja ekainean sartu zen azkemeten Bilbon. Orduan, apurke, frente asko eginte eta Bizkaia esan, frente egin zeuden bakarra, zen Nafarroak molagaz segiduen atarazan frankisten alde, Araba bai, Begagaz segiduen atarazan, orduen, molatarrak, frankistak, molatarrak Gipuzkoatik sartu ziren eta segiduen eraman zerin dana, ez? Bizkaia bihurtu zen azkenen gorra dutua, herri-zerri, da atxez-atx, mendi joan zirelako hartzen, ez? Defenditzen gureak eta hartzen frankistak, ez? Gu joaten gintzen errefugio batera. Amak eroate juzkun, txaititi izin zen kosoa. Da eroate juzkun, nire aiztea eta ni tebe aitite. Da eroatuzkun Baskari igurdean, da gero iluntzen etxera ekarri. Ite juzkun. Gerratik etorritek gero, Aspurun, Antonda da egon zirean. Nire amata etorri zirean lehenengo, da gero Antonda. Da Antone, Jesus eukioen da Aspuru badakitzu. Jesusek ileuen bombea zabaldu. Zabaldu nordu erremente eta bera hil zen. Eske gorde, etxietan egon zirean bombak. Da gorde barik ileuen zabaldu ikusteko, egin zen errementau. Da bera aite eridu, de bera hil zen. Guk bereziki memoria historikoan kasuan, gai honen ganean, egiten gabizena da ikuspegi soziala gabiz indartzen, ezta? Ez hainbeste ikuspegi historikoa datu zehatzak gureko gonduke, baina ditugun baliabide handikaz txumultxo eta elkartetik emonutzuk batez bindarra ikuspegi sozialari. Hau da, jakitun ipintea dimeko herrie, dimeko umeak, dimeko helduek eta gazteak, jakitun ipintea zer pasatu zen hor, ezagutzea zer pasatu zen, ezagutuz dakiguleko bakarra, ez errepikatzeko aukera dago gule. Ipiniko du beti, aukeraz munduen eta personak kapazia handietuko gauzak suntziteko, ezta? Orduen, ikuspegi sozialetik hasi ginen dela 7 urte, 2016an hasi ginen hitzaldi batzuek, pare bat hitzaldi egin gendu zen, eta hortik aurrera ja udalagar batera egin dugu ibilbide guztie, beraz, aspektu instituzionalak eta aspektu herritarrak batera doaz, eta errepesaleturi egin guntzen golasarre bat, Dimeko plazan egin zen, hori 2017an egin zen, eta hortik aurrera joan gara unibertsitatez begin genduen akordi bat udala, txumulzio elkarte eta unibertsitatea artea eta memoria zenan lotu, da guzti horrek jakitun ipintzeko, beste bide bat, artea eta memoria lotuz. Gero baita ere egin genduen beste urte baten errezitaldi bat, bai, literaturako, gerrako pasarteak dimeko jenteak errezitatuz egin genuen beste errezitaldi polipat, dimen bertan, da azkenengo urte bitan ari gara indartzen eskolako esku hartzea, dimeko eskola umeak, LH4, 5 eta 6 inguruan, batzen gara, justo, gaurko egunez ez oportuan dauzulako, baina pasadan astean batu ginen, eta bertara joan ginen, eta azaldu genduen, bideotxokaz, zarean dauzen bideotxokaz dela didaktiko baten, azaldu genduen gerra eta gerraren ondorioak, ezta? Beraz, bideo hori da daramaguna, eta orain, kanpaikadak, ez? Kanpaikadako 3. kanpaikada da, uste dugu, kanpaiak 17 ermita elizetan jo dira gaur kanpaiak,
da uste dugu bide bat dela, ludikoa, bide serioa, ze kanpaika da deialdia be bada, kanpaika da gurbada aldarri be bada, kanpaika da ez da bakarrik mesetara tortzeko ordua zein den, baizik eta zute bat egote zeanean, edo gerraren egon zanean, hori joten zen kanpaiak abisatzeko jentea, ezta? Orduan, hori guretzako simbolismo handiko lekua da, ermitare simbolismo handiko lekua da hemen Olazabalen, dortik gure izan dugu, bai Olazabalen eta dimeko beste 16 eliza ermitetan, guztira 17 dira, kanpaika da jotea gaurko egunez.